Orduan, hola ibili zarete muskerraren historiarekin, esan zigun osabak okerraren inguruan gertatutako guztia aitortu genionean. Arratsaldeko 8:30 ziren ordurako, eta kafe egin berria hartzen ari ginen bibliotekan eserita. Osaba, Laguna eta Hirurok kafea hartzen. Zeren eta Smith jauna, on the grass pasatako gauaren ajea zela eta lotara joana baitzen bere Waylay Deshan errezitatu ondoren. Olase bai, barregarri samar onartu genuen. Bada, gertatu zaizuena zuen iritzi literarioen erruz gertatu zaizue, gazte maiteak eta ez zuen jakin minagatik edo zuen irudimenagaitik, beste modura esan da. Gaizki ulertu zenuten Obabako historio txiki hori. Strik eta Severe, my friend, esan izango zuken Smith jaunak han egotera. Nola gure iritziengatik gertatu zaigula galdetu genuen. Jakina, zuek pentsatzen duzue joko bat dela literatura. Ez daukala inolako utilitaterik, eta gauzak hola ez zarete historia gordetzen duen kontseilua ikusteko gauza izan. Zeren azken batean, zer dio historioak? Zer esaten die umeei? Umeei kontutan hartu hau. Bada belar gainean loe gelditzea oso arriskutsua izan daitekeela beraientzat. Ez deskuidatzeko horrekin. Lo gelditzen bazara, muskerra etorri eta belarretik sartuko zaizu, esaten dio amak bere ume txikiari. Baina zer daukama horren gogoan? Zein da benetako arriskua? Muskerra? Baizera. Ez da pentsatu ere. Zein orduan? Sugea? Otu zitzaion lagunari.